Dakizonez, laboral kutxa institutuak sustatzen dugu sari hau, eta eskerrak eman nahi. La cosa era que salga también ella, que ya nos decís si sale o no sale. Bye. ¿Cómo nos digáis? Entre vosotros. Sustatzea da gure helburua, institutuaren beste estrategia batzuekin batera, gure literaturak bidea egin dezan nazioartean ere. Este galardón, que comparten el traductor o traductora y la editorial, se concede en virtud de la calidad de la traducción y del compromiso y labor promocional de los editores. En ocasiones anteriores hemos premiado 2 traducciones de obras de Joseba Sarrionaindia, al gallego en el caso de la antología Tempo de Exilio y al catalán de Hilda Dago Poesía. La traducción al japonés de Mushe, de Kirmin Uribe, al ucraniano de Behi Euskaldun baten memoriak, de Bernardo Achaga, al inglés de Arri eta Herri y Maldan Bera, 2 obras de Gabriel Aresti, y en 2020 la traducción al castellano de Bihotz Handiegia, de Eider Rodríguez. Gaurko ekitaldian, lehenik eta behin, epaimahaiaren erabakia ezagutuko dugu, saritutako argitaletxearen arduraduna agurtuko dugu segidan, kultura sailburuak hartuko du hitza gero, eta ondoren saritutako itzultzailea eta jatorrizko lanaren idazlea izango dira gurekin. 2 hizkuntzetan eskainiko diguten irakurketa labur batekin amaituko dugu ekitaldia. Beraz, hasteko, entzun dezagun epaimahaiaren erabakia. Inaxio Garro, laboral kutxako euskara arduraduna da, eta aurten ere sariko epaimahaiburu izan da. Nahi duzunean, Inaxio. Eskerrik asko, Irene. Kultura eta hizkuntza politikako sailburu jauna, Etxepare, Euskal Institutuko zuntari handerea, Bernardo Achaga jauna, eta hona etorri zareten gainerako lagunoi ere, eskerrik asko gurekin tortzearren eta ongi etorriak. Etxepare laboral kutxa itzulpen sari honen 7. edizio da, 7. urtea dagoeneko, bidea egiten ari da, begibistakoa da. Pandemiak mundua geraraztea lortu du, 11 proiektu eta ekimen zapuztuz. Hala ere, evidentzian geratu da, euskal literaturak bizirik jarraitzen duela eta osasuntsu dauela. Itzulpen sari hau horren lekuko baino ez da. Eta sariaren mamira etorrita, adierazten dizuet joan den uztailaren 23an honako balorazio batzordea osatu eta bildu zela aurkeztu ziren lanak aztertu eta ebaluatzeko. Aditu gisa, kide hauek jardun zuten. Naroa Zubillaga, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta izieko kidea, Elizabete Manterola, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta izieko kidea, Beñat Doxandabaratz, Etxepare Euskal Institutuko komunikazio arduraduna, eta idazkari lanetan Kizkitza Galartza Etxepare Euskal Institutuko teknikaria. Eta erakunden ordezkari gisa, Imanol Otaegi, Etxepare Euskal Institutuaren izenean, eta azkenik, laboral kutxaren izenean, nik neuk, Inaxio Garro, euskara arduraduna naizen aldetik. Sariari berari dagokionez, 4.000 eurokoa da, Irenek ere aipatu duen bezalaxe, eta urtero legez, zenbateko hori argitaletxeak eta itzultzaileak jasoko dute erdibana. Eta sariaz gain, 2.000 euro arteko laguntza jasoa al izaten dute saridunek, sari banaketara etorri al izateko naiz argitalpenaren sustapen lanarekin jarraitzeko. Aurkeztutako lanak aztertu eta baloratzeko guk ere lanak izan genituen sariduna adosteko
Izan ere, beste urte batez lan bikainak egin eta aurkeztu dira sarira. Hala ere, aitortu beharra daukat aho batez erabaki zela edizio honetako lan irabazlea. Honako hauek izan dira epaimaikideok sariduna erabakitzeko unean aintzat hartu ditugun alderdi nagusienak. Itzultzaileak egindako ibilbidea, euskaratik zuzenean itzultzeaz gain, bere ikerketa ere arlo horretan ari baita egiten, itzulpena kalidade handikoa izatea, itzultzaileak euskarazko lana japonieraz emateko egindako autuak, argitaletxeak naiz itzultzaileak berak egindako promozio lana, itzulpenak Japonian bertan izan duen harrera eta kritika ona, itzulpen sari bateko finalista izan da, Japoniako itzulpen onenaren sariaren 6. edizioan, eta hainbat aldizkarik libururik onenen artean aipatu dute. Bestalde, argitaletxearen garrantzia eta literaturan espezializatuakoa izatea, eta azkena, tirada handia izatea, 4.000 ale hain zuzen. Eta alderdi horiek balioetxi ostean, balorazio batzordeak hau batez erabaki du Etxepare Laboralkutxa itzulpen sariaren edizio honetako saridunak honakoak diela. Batetik, itzultzaile sariduna Nami Kaneko da, Bernardo Atxagaren soinu jolearen semea, eleberriaren japonierazko itzulpena egin duena, eta horrela sari hau 2. aldiz bereganatu du. Eta bestetik, lana plazaratu duen argitaletxea, Shinshosa, fizikoki gure artean ez egon arren, laster bereekin egoteko aukera izango du modu virtualean bada ere, eta bihotzez zorionak bioi. Eta ondoren editorearen bideoa prest dugu, eta bertan Shinshosa argitaletxeko ordezkarien hitzak entzuteko aukera izango dugu. Eskerrik asko. 皆さんこんにちは。私は東京の新潮社という出版社で編集者をしております田畑と言います。この度エチェパレ・ラボラルクチャ翻訳賞を受賞したベルナルド・アチャガ著金子奈美役アコーディオン弾きの息子の編集を担当いたしました。今回このような大変名誉ある賞をいただいたことに新潮社を代表してお礼を申し上げます。私たちの会社には新潮クレストブックスという海外文学のレーベルがあります。海外文学の優れた作品を紹介するレーベルとして日本の読者に高い評価を得ています。昨年このシリーズに初のバスク語文学アコーディオン弾きの息子が加わりました。クレストブックスでは多くの言語の文学を紹介してきましたが、話されている人口の多い言語の作品が中心でした。しかし文学の豊かさは言語人口の大きさに由来するものではもちろんありません。マイナーな言語であっても日本の読者に受け入れられる魅力を持っている作品ならば積極的に紹介したいと考えています。そしてこのアコーディオン弾きの息子はまさに私たちが目指す理想にふさわしい作品でした。今日本ではバスク風チーズケーキが街のあちこちで売られていますが、バスクの小説はまだそこまでメジャーではありません。しかしアコーディオン弾きの息子の日本語版によってバスクの自然や文化の豊かさ、そしてバスクの人々の心や息遣いを日本の読者は知ることができました。もちろん訳者である金子奈美さんのおかげです。バスク語とカスティリア語で書かれた原書の2つのバージョンを読みこなし、両者を統合させたまさに決定版とも言うべき翻訳です。ご自身の研究と並行しての翻訳には大変なご苦労を伴ったと思いますが、いただいた原稿は端正で美しく、この長い小説を一つの大河の流れとして日本の読者に届けてくださいました。この場を借りて金子さんにお礼を申し上げます。この賞は海外文学のクレストを紹介するという私たちの出版活動にとって大きな励みになりました。今後もバスク語をはじめとするさまざまな言語の文学を日本の読者に紹介していきたいと思います。ありがとうございました。Egunon guztioi, horretagatik.
Bueno, lehenengo eta behin zorionak eman beharko dizkiogu gaur saritutako itzultzaileari, Nami Kaneko Andreari, Etxepare Laboral itzulpen sari honengatik. Eta zorionak baita ere nola ez, Txintxosa argitaletxeari, Bernardo Atxagaren soinujolearen semea, Japonierara itzultzearen aldeko apustua egiteagatik. Eta uste dut, momentu honetan, sortzaileari ere, Bernardo Atxagari ere, badagokiola, zerbait entzutea, eta hurrengo hitzak beraz, Bernardo, zeuretza dira. Lehenengo eta behin, jendaurrean aukerarik izan ez dudalako, zorionak eman nahi dizkizut, Liber sarirako izendatu zaituztelako. Gure mugetatik aruntzago, Latinoamerika osoan daukazun eta zure obrak duen, oihartzunaren aitortza bat badelako, eta hori ere, gurearen moduko hizkuntza txikian sortutako literaturarentzat gauza itzela da eta handia da. Gaur saritzen dugun itzulpena, soinujolearen semeak bere ibilbidean izan dituen guztietan azkena izan da. 2020an atera zen, eta aurretik munduko hainbat hizkuntzatan argitaratua izan da. Itzulia eta argitaratua. Hizkuntzarik hiztunik gehien dutenetan, gaztelaniaz, frantsesez, ingelesez, baina baita ere Europako beste hizkuntza batzutan, hiztun gutxiago dituztenetan, ez da? Europako iparraldeko hizkuntzatan, bulgaroan, grezian eta abarretan. Eta horrek, uste dut, garrantzi berezia ematen diola gaurko sari honi. Gurearen moduko literatura sorkuntzak duen behar izanik handienetako bat, lehenengoa jakina bertako irakurleak xaxatzea eta hoiek piztea, hoien irakurnaia piztea da, eta bertako hizkuntzan eta bertako komunitatean irakurleak edukitzea. Baina horrekin batera beharrezkoa du gurearen moduko literatura batek kanpora ateratzea eta mundura zabaltzea. Eta zure kasuan, Bernardo, zure obren bitartez hori lortu da, ez da? Aipatu nahiko nuke gaur saritzen dugun itzultzaileak, Nami Kanekok, Euskadin jasoko du gure aitortza egin duen lanagatik. Baina bada datu bat, eta datu hau Bernardo Atxagaren web horretik atera dut. Itzulpen hau izan da, Japonian, 2020 urtean egin direnen artean finalista geratu den itzulpenetako bat. Bertako aitortza ere badu beraz itzulpen lan honek, eta hori ere gaurkoaren moduko ekitaldi batean ezateko moduko gauza iruditzen zait. Querría destacar que el reconocimiento que a través del premio Laboral Kutxa Etxepare se hace hoy a la labor de traducción que la señora Nami Kaneko ha realizado llevando al japonés la obra de Bernardo Atxaga, soinujolearen semea, el hijo del acordeonista, tiene mucho, por supuesto, de reconocimiento que hace el Instituto Etxepare con Laboral Kutxa a esta tarea de traducción, pero creo que es también importante destacar que este mismo trabajo de traducción ha sido reconocido en Japón como una de las mejores traducciones realizadas en el año 2020, lo cual creo que le da aún más valor a la decisión que nuestro jurado ha adoptado con respecto a esta obra traducida. Con la traducción al japonés de soinujolearen semea, la última obra traducida de Bernardo Atxaga accede a un universo formado por más de 125 millones de personas. Y son 125 millones de personas que en su lengua van a tener acceso a una obra que surgida y creada en euskera ha tenido acceso a las principales lenguas del mundo en número de hablantes y de lectores, pero también a comunidades de lenguas más pequeñas, más parecidas a la nuestra. Es un buen momento para recordarlo. Uste dut baita ere aipagarria dela, baina igual hori hobeto kontatuko dute gero Kaneko Andreak eta Bernardo Atxagak berak, nola iritsi zen itzultzaile hau euskararen mundura, ze uste dut Atxagaren obrak izan zuela zer ikusi horretan, eta hori dio berak, eta horren ondoren izan diren gertakizunak ere aipagarriak dira.
Eta kasu honetan, eta esan badugu gurearen moduko hizkuntza batek mundurako saltua egin behar duela, inoiz baino egun egokiagoa da gogoratzeko itzultzaileek duten garrantzia. Gure literaturak kanpora ateratzeko behar ditu lanak sortuta gero, kanpoan sareak sortu, editoreekin harremanak lortu, testuen iruzkinak eta beste hizkuntzatara zabaldu, baino gero behar da itzultzaile bat eta behar da editore bat, ezta? Eta itzultzaileak beharrezkoak ditugu, gure hizkuntzan sortutako literatura beste hizkuntza batzuetara eramateko. Eta hor kokatzen du bere eginkizunetako bat Etxepare institutuak. Baita, euskal hizkuntza beste lurralde batzuetan erakusten ere, baino Etxepareren eginkizunetako bat da eta helburuetako bat da gure sortzaileen testu hauen zatiak beste hizkuntzatara eramatea, itzultzaile egokiak aurkitzea eta obra hauek ediziorako bidean jartzea. Ze hemen, itzulpen lan bat saritzen dugu, baino baita ere itzulpen lan horrek editorial baten eskutik merkatura ateratzeko izan duen aukera. Beraz, zorionak eman behar zaizkie, zorionak merezi dituztenei, baina gudanok ere pozten gara eta gure buruak ezingo ditugu zoriondu, baina gure poza adierazi bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, sailburu jauna, zorionak argitaletxeari, Namikanekori, Bernardo Atxagari baita ere. Aipamen azkar pare bat, saria berez banatu aurretik. La editorial Shinshosha se fundó en 1896 en Tokio y es en la actualidad una de las más grandes de Japón. Está especializada en literatura y ha publicado muchos autores japoneses de renombre como Yukio Mishima, Kensaburo Oe o Haruki Murakami, entre otros muchos. En el campo de la literatura traducida han publicado unas 170 traducciones en la colección Crest Books desde su creación en 1998. Nami Kaneko literatur itzultzaile eta ikerlaria da. Doktorgo ikasketak egin ditu Tokioko University of Foreign Studiesen eta Euskal Herriko Unibertsitatean. Itzultzaile gisa euskaratik eta gaztelaniatik egiten du lan. Euskaratik japonirara ekarritakoen artean itzulpen hauek nabarmendu dira. Kirmen Uriberen hainbat poema sorta eta 2 novela, Bilbao New York Bilbao, 2012an, eta Muxe 2015 urtean. Muxe eleberriaren itzulpenagatik 2016 urtean Etxepare Laboral Kutxa itzulpen saria ez ezik, Japoniako itzulpen onenaren saria ere eskuratu zuen. Eta orain, euskaratik itzulitako bere azken lana Bernardo Atxagaren soinu jolearen semea izan da dakizuenez eta gure finalista da sailburuak aipatu digun bezala sariketa horretan. Ikerkuntzari dagokionean, eremu eleanitzetako hizkuntza gutxituetan garatzen den literatura eta itzulpenaren arteko harremana du ikergai nagusi. Eta ikuspegi horretatik aztertzen ari da euskal literatura batez ere Bernardo Atxagaren sorkuntza eta autoitzulpena. Eta horregatik Bernardori emango digu saria, haren izenean, gero bidaliko digu. Namikaneko ekitaldia jarraitzen ari da zuzenean, berehala izango era berarekin ere, baina aurretik Bernardo saria jasoko duzu, sailburuaren eskutik, beraz bioi, eta Inaxio mesedez. Nos decís si sale o no sale. Vale. ¿Cómo nos digáis? Está entre vosotros.
Bai, eseri pixka batean nahi bali badezu, esan bezala Nami Kaneko agurtu behar degulako. Egunon Nami, arratsaldeon tokion, zorionak. Kaixo, mila esker aurkezpenagatik eta zuen zoriontzengatik Nami Kaneko naiz. Benetan plazer handia da saria jasotzea bigarren aldiz eta liburu honekin gainera. Eta gizu zenbat garrantzia izan zuen niretzat Bernardo Atxagaren hau itzultzeak. Eta esan beharra daukat oso prozesu luzea izan zela, ia 15 urte behar izan dituelako liburu hau lehen aldiz irakurri nuenetik, euskaratik itzuli ahal izatera eta azkenean itzulpena argitaratzera iritsi arte. Nik Atxagaren Obabakoak irakurtzeagatik ezagutu nuen euskal literatura eta liburu horrek erakarrita Euskal Herrira joan nintzen 2005 urtebetez euskara ikasteko eta euskaraz idatzitako lan gehiago ezagutzeko asmoz. Eta han irakurri nuen lehen liburua izan zen, Soinu Juliaren semea hain zuzen. Aldean euskaraz irakurtzeko gai ez nintzela, gaztelaniaz erantzi nuen eleberria eta irakurketa amaitutakoan pentsatu nuen egunen batian liburu hau itzuli nahi nukeela. Norabait esateko, hasierako gogo horrek bultzatu ninduen euskara serioki ikastera eta geroago euskal literatura ikertzera. Horrela, Bernardo Atxagaren liburuak izugarri erabakigarriak izan dira nire bizitzan. Eta euskara ikasteko eta euskal literatura ikertzeko bidean ere beti gidari izan ditut bere lanak. Beraz, orain euskal literatura itzultzeko gai banaiz, esango nuke hain batean Bernardo Atxagari ikasitakoagatik dela. Hori dela eta nire eskerrik beroena Bernardori novela hau itzultzeko prozesuan emandako laguntzagatik ez ezik, orain arte berarengandik jaso dutan guztiagatik eta nirekin izandako konfiantzagatik ere. Soinu Juliaren semea nik itzuli dudan 3. liburua da, eta orain arte japonerara ekarri ditudan 3 liburu guztiak euskaratik itzuli eta hemengo argitaletxe garrantzitsuenetan kaleratu izan ditut. Itzultzaile gisa egin dudan ibilbide honetan, asko zoriot Etxepare institutuari. Hasieratik babes handia eskaini direlako, eta babes horrek nire itzulpen proiektuak aurrera eramatea erraztu direlako. Beraz, mila esker Etxepare institutuari eta baita laboralkuntzari ere noski itzulpen sari honen bidez nire lana berriz omentzeko erabaki eskuzabalagatik. Sari hau jasotzeak poza eta lasaitasuna ematen dizkit aldi berean aipatu dudan prozesu luzea izten duelako. Amaitzeko prozesu horretan zehar lagundu didatenei, nire familiari, lagunei, Zintxosa argitaletxeari eta Zinekita Bata editoreari ere nire eskerrak luzatu nahi dizkiet. Domo arigatou gozaimashita. Muchas gracias. Mila esker bihotzez. Egun on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik eta Etxepareko eta Beñat Zupiriari eta Garro jaunari eta nola ez Nami Kanekori. Aspaldi batean, poesia irakurketa bat zalata Barcelonan gertatu nintzen eta Japondik
urte askotako poeta bat etorri zen. Nunbait Japonen leyenda bat ere bazana. Eta jende asko ginen da poeta asko, eta halako batean mezua jaso nun poeta japoniarrak ezagutu egin nahi nilula. Gerturatu nintzen, da beha modu tradizionalean jantzita zegoen, eta zantzizkidan ordun, orain dela agian 40 urte, oso harrigarriak zien hitzak. Aurrenekoa izan zen, eskerrak ematen zizkidala, hoa izan zalako euskera sentituzun aurreneko aldia. Hoi, harrigarria da. Ez luke izan behar, baina oso jende gutxik. Aitortzen du edo dauka, halako, ez dakit, sentiberatasuna hizkuntzekiko. Hoi izan zian aurreneko hitzetan. Eta gero, gauza, are eta genula esan, pozgarriagoa edo esan zidan, alegia Japonek eta Euskal Herriak badute hantza handila. Bai? Eta esan zian bai, gugea mundun arraia jaten dakiun herri bakarrak. Hola diot, edo burure etorri zait, gertaera hau, hain zuzen ere, Zintxosako editoreari gaztaren aipamena entzun dio dolako, ez? Eta beraz, hemen esan beharko genuke, aurreneko hitza bukatzeko, Arestiren poema baten hildotik, Arestik idatzi zuen, ez zala, nola esan, dezaigula sekula ez gaztaik eta ez ardoik falta, ez da. Oain esan barko nuke, ez dezaigula ez ardorik, ez gaztaik, ez arraik, eta ez da poeserik edo novelarik edo kultur musikarik, kulturlanik, ez? Hori da, hitzetik hortzea burura etorri zaidana. Zoze gehiago esatearren, nik aipatuko nuke hemen, Obabakoak, oain dela 30 urte edo, aterazan aurreneko aldiz gaztelaniaz. Eta aldi hartan, jakina, hain zan, esango nuke, gutxi ikusitako gauza, nun edizio prestatzen lagunduzun Ibon Sarasolak, itzaurre bat jartzeko ideia izan zuen. Alegia, erdal, kasunetan gaztelaniazko irakurleari euskal kultura eta euskal literatura gutxi behintzat aiaztea. Eta hala egin zion itzaurre bat. Horrek seinale bada hori, ze nola esan, gure kontzientzia gara hartan lurralde beste bat zehola, eta lurralde beste horretan ia inork ez zuela hemen gure hizkuntzan egiten nahi zien gauzen aditzeraik, ez? Beraz, aldea ikusten duzu handia dala, eta naiz eta normalean uste dut eskor egon behar dugun beti, eskortasuna beti lagungarri da. Naiz eta eskor egon behar, baikor une batzuk ere uste dut beharrezkoa zaizkigula, eta hemen beste liburu eskutan, kasu honetan Soinukoaren semea eskutan hartuta esan dezaket, aldaketa handia joda, alde handia dago garaietetik gaurko garaietara. Gaur egun ikusten da babesleak ditu euskal literatura kasunetan, euskal musikak, ez da hori da, euskal gizarteak jakina, egindulako bere bidia ere eta bere aldaketa ere. Eta orduan, gaur egun, Nami Kaneko bezalako itzultzaile batek zuzenean euskaratik japonierara itzultzea, hori esaldi huts bat besteik ez dana. Hori gauza handia da, hori azpimarratu egin behar da, hori oso zaila da. Hori gertatzia oso zaila da. Areago esango nuke, oso hizkuntza gutxitan uste dut gertatzen dela hori. Kenduta munduko hizkuntza nagusi
bakizkigun oiken duta, ez zait iruditzen beste hizkuntza gehienetan olako tankerako ezer gertatzen danik. Jakina, hor dago, zarantzarik gabe, babesa, hori dago gizarte bat, hori dago baita ere Euskal Herri bat, erakargarria egiten dana, baina baita ere badago itzultzaile bat, itzultzailea ez da bakarrik bi hizkuntza edo hiru, parkatu dakizkina, itzultzailea da baita ere bere herrian, kasunetan Japonen, halako eragin bat duena, halako konfiantza bat eragiten duenaz, eta kasunetan Namikaneko konfiantza hori eragiten duze, nik uste bere bidez atera direla, atera diren euskal liburu guztiak. Bueno, Obabakoak ez, naiz gogoratzen nola atera zen, Obabakoak atera zenean Namikaneko neskako eskorra izango zen, baina Obabakoaken kasuan ez, baina mirari bat izan zen, baina handigan aurrera nik uste bea izan dela gure, esango nuke Tokioko Anderea. Bueno, hola esan da, irakurri nahi dut, Ibon Solasolak aipatutako itzaurre horretan, Obabakoak egin zion itzaurre horretan, Michelenaren, Ibon Solasolak Michelenaren aipu bat jasotzezun itzaurre honetan, ez? Eta uste dut aipu guztiz egokia dela momentu honetan. Eta nola beti bilatzen hasten izenean, lurduri jartzen izen, aurkituko dute, badakin nunda hemen da. Eta orduan esaten du beak, haida erderaz, baina, ez dugu aztu behar, Luis Michelenak adierazi zigun bezala, kultur alorrean zerbait sortzen duen herriak, beretzat eta besterentzat sortzen du. Eta oro bat, besterentzat sortzen ez duenak, ez du beretzat ere sortzen. Traduzco las palabras que me parece que pueden servir como lema de lo que hoy aquí celebramos, que es la traducción de El hijo de la acordeonista, señor Joren Semea, al japonés. Son las palabras de Michelena que recoge Ibon Solasola en el prólogo que le hizo hace 30 años o más a Obabakoak, que decía Luis Michelena, en el terreno cultural, el pueblo que crea algo, lo crea para él y para los demás. Y asimismo, el que no crea para los demás, tampoco crea para él. Me parece que este es el eje, el centro de lo que hoy, insisto, celebramos. Mila esker, ezepareri, irene, mila esker, Zupiria jauna, mila esker, Garro jauna, zuei, eta batez ere, mila esker, entzuten baiazu, Namikaneko, eta Shinshosha. Bueno. Bai, Nami, aurrez esan bezala, testu labur bat irakurtzeko eskatuko diogu, Nami Kanekori aurrena japonieraz, jakina liburutik ateratakoa, eta segidan idazleak, autoreak euskaraz ere eskaineko dugu. Horrekin amaituko dugu. ここで新任の先生が名簿を手に着席した生徒たちの間を順繰りに回っていた。彼女は僕のところに来ると、あなたの名前はと尋ねた。Parkatu hasieratik berriro irakurri dut. 小川の学校で新任の先生が名簿を手に着席した生徒たちの間を順繰りに回っていた。彼女は僕のところに来ると、あなたの名前はと尋ねた。オセです、と僕は答えた。でもみんなにはヨセバと呼ばれてます。よろしい。先生は僕の隣に座っていた少年の方を向いた。彼がまだ質問を受けていない最後の生徒だった。あなたは何という名前？ダビです。でもみんなにはアコーディオン弾きの息子と呼ばれています。
と彼は僕の返事を真似て答えた。生徒たち、8歳か9歳の子供たちは笑い出した。お父さんはアコーディオン弾きなの？と先生が聞いた。ダビはうなずいた。私、音楽が大好きなの。お父さんにはいつか学校に来て演奏してもらいましょう。それは朗報だと言わんばかりに先生は嬉しそうだった。ダビもすごくうまいんですよ、と僕は口を挟んだ。本当？先生は驚いた顔をした。ダビが僕の脇腹を肘でこづいた。はい、本当です。僕は構わず続けた。それにアコーディオンだってすぐそこに置いてあるんです、入り口の扉の脇に。学校が終わったらお父さんのところに練習に行くんです。ダビが僕の口を塞ごうとしたので、やっとのことでそう言い終えた。授業の初日を音楽で締めくくれたら素敵ね、と先生は声を大きくして言った。ダビ、一曲弾いてもらえないかしら。Euskaraz, soinu jolearen semearen hasierak honela dio. Obabako eskolan geunden, maestra berria pupitrez ebilen. Zein da zure izena, galdetu zidan nire txalda endutakoan. Jose erantzun nuen, baina denek Joseba deitzen diate, oso ondo. Maestra nire alboan eseritako mutilaren gana zuzendu zen. Eta zuk, ze izen dezuzuk? Ni David naiz. Baina denek soinu joleren semea deitzen diate. Erantzun zuen nire kideak burlati. Ikasle guztiak 8 edo 9 urteko umeak parrez hasi ziren. Zure aita soinu jolea alda, ba? Galdetu zion maestrak. Davidek baiezkoa eman zion. Niri musika izugarri gustatzen zait, egun batean eskolara etortzeko esango diogu zure aitari. Maestrak oso pozik zirudien benetako albiste hon bat hartu berritan bezala. Davidek berak ere oso ondo jotzen du, artista bada, adierazi nionik. Egiatan, harrituta zegoen maestra. Davidek ukondoarekin jo ninduen saietzean. Bai, egia da ekin nion, eta soinua hortxe dauka gainera, sarrerako atearen ondoan. Eskolatik ateratakoan aitaren gana joaten da ensaiatzera. Esaldia kostata bukatu nuen, Davidek ahoa tapatu nahi izan zidalako. Ze ederra litzateken gure lehen egun hau musikarekin bukatzia, hortz egin zuen maestrak, zergatik ez diguzu pieza bat jotzen, David. Hola da. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Nami, zorionak, eskerrik asko denoi. Lasai, garaikurra bere ala bidaliko dizuguta, helaraziko dizugu tokiora, bere tokira, egon behar duen toki horretara, zure eskutara. Mila esker, eta eskerrik asko zoi ere bai, egun hona izan.